Zenideok nire otoitzean agertutako hausnarketa eta elkarrizketa Jainko Aitamarekin elkarbanatzera nijoa lagungarria izan daitekelakoan gaurko egun honetan Garizumako lehenengo igandean alegia. Begira, askotan Garizumaren inguruan hitz egiten dugunean, joera daukagu, agian ohituragatik edo ez dakit oso ondo zergaitik, baina erlazionatzeko joera daukagu zuzenean hau nahiko irudi triste eta legeti batekin. Sakrifizioak, barauak, limosna, beharrak, ardurak, kezka eta antzekoekin lotutako zerbaitekin lotu egiten dugu gure Garizuma eta Garizumaren inguruan hitz egiten dugunean. Gure Aita Santuak Evangelii Gaudium izeneko bere dokumentu programatiko horretan honelako zerbait aholkatu zigun. Badirudi esaten zuen, badirudi Paskuarik gabeko Garizuma hautatu duten kristauak eta pertsonak badaudela gure mundu honetan. Eta tristuraren eta sakrifizioaren azpimarraketa larria bada, edo larria izan bada gure ohituran, are gehiago oraingo koronavirus eta pandemia egoera larri honetan joera itzela dela. Garizuma, eta honako hau da gure barri ona, sinetxe egiten dugun barri ona, Garizuma inondik inora, ez da hau, ez da bizitza ere. Eta horretarako etorri izan Jesus, eta horrela Jesusek berak markatu egin zuen historia. Eta horrexegatik esaten da Jesus baino lehen, eta Jesus ostean gure historian. Historia ez dela sakrifizioa, baraua, limosna, beharrak, ardurak eta hemen sakonagoa den zerbait gehiago dago askoz ere, iturri eta sorburu izan daiteken zerbait gehiago dagoelako inondik inolako duda izpirik gabe. Zertaz ari nahi zen? Bueno, gaurko liturgiak honelako zerbait, hitzaren liturgiak honelako zerbait iradoki egiten digu. Jainko Aita Ama, ate joka dabil, hitzaren bidez, eta ate joka dabilkigu esnatu nahian, honetatik, bai horixe. Erreparatu, egin diezaiogun San Pedro Apostoloak erabiltzen duen hitz bati, bere gaur irakurri dugun bigarren irakurgaian, bere gutun horretan. Alegia, erabiltzen du, esaten du, jainkoaren pazientzia itzela dela. Bueno, pues pazientzia ez da itzulpenik onena. Grekerazko hitza da makrozumia, eta esan nahi duena da makrozumia, eta esan nahi duena da jainkoa makro da itzela, haundia, erraldoia, pasio, ikaragarri handia daukala gizaki arekiko eta gizakiarekin batera izaki ororekiko. Pasio handiko jauna daukagula. Lehenengo puntua Garizuma bikain bizitzeko, errotuta erroak egon behar diren lekuan. Ur bizia dauden lekuan, hain zuzen ere, ur biziak dauden lekuan, bai. Makrozumia, jainkoa gurekiko pasio ikaragarria dauka, lehenengoa. Eta jarraian, gaurko lehenengo irakurgaian, jainkoa Noe aitalenaren bidez transmititu nahi diguna. Hor erabiltzen da hitz bat, aliantza hitza. Esaten du, aliantza egiten dut, jainkoa esana da, aliantza egiten dut zuekaz eta zuen ondoregoakaz. Baita zeuekaz dozu esan bizidun guztiakaz ere. Lurrean bizi diren guztiekin. Neure berbea duzue, ostadarra agertuko da odeietan, eta gogoratuko nahi zuekin eta guztiekin dodan aliantzaz. Begiratu zelako irudia. Pasio erraldoia duen gurekiko jainkoa da, eta bigarrena, gurekin zeharo aliatuta, aliantza itzela duena gurekin. Gurekin eta izaki ororekin. Pasio handia, aliantza, ez ote dira hauek eskontza baten irudiak, aliantza eta pasio handia, ez ote da jainkoa Garizuma honetan, ez ote da garrasika esanez, aizu, zurekin maite mindutan nago, kristau hori, gizaki hori, pertsona hori, izaki hori, zurekin maite mindutan nago, eta zurekin eskondu nahi dut. Ez ote da, hori, Garizuma honetan jainkoak darabilkion, eta guri darabilkigun hain zuzen ere mesua eta transmititu nahian dabilen egia sakon hori, gurekin maite minduta dagoela alegia, Ez, jainkoa ez da energia bat,
ez da impertsonala den zerbait, ez da filosofoek esaten zuten moduan motor mugiezina, baizik eta zugatik eta oinarritik gainera goimaitasun zoraturik dagoen norbait da. Gurekin maite minduta nagoena eta guzti zoratuta gainera bere maite mintze horretan. Eta Pedro gaurko irakurgaian argi eta garbi azpimarratzen digu, erreparatu gurutziltzatuari mesedez, erreparatu. Hor, hilda dagoena, maitasunaz hilda dago. Gizakiok inor baino gehiago maite egin gaituelako. Hor agertzen den pertsona hori hilda dago eta pekatu guztiak jasan izan ditu, horrela esaten dut estok, pekatu guztiak, gaitz guztiak jasan izan ditu maite gaituelako. Izugarri eta zoraturik, zoramenera arte, maite minduta dagoelako gizaki ororekin. Zer deritzozue? Garizuma aurrez aurre eta jenkoa garizumaren bidez jarri egiten digun lehenengo galdera. Noizbait sentitu duzu jenkoa zurekin maite minduta dagoela zeharo? Noizbait sentitu duzu jenkoa guztiz txoraturi dagoela zure kiko maite minez eta maitasun horrez? Noizbait sentitu dugu hori? Porque sakrifizioak eta barauak eta limosnak eta horrelakoak baldin badaude. Baina astu badugu, lehen eta oinarrizkoa den maitasun txoratu hau, orduan uste dut gauza garrantzitsu bat ahazten ari garela. Eta gure mundu honek, ahaztutako, gure gizarte honetan behintzat, hainbat alditan ahaztutako egia baten inguruan hizketan ari gara. Horrexegatik inoiz baino gehiago erro honetara itzultzera deituta gaude. Hori da, begira, sentitzen duena jainkoa berarekin maite minduta dagoena, sentitzen duena hori, orduan ulertu du bizitza maite mintzaren ingurukoa dela. Eta oraingo bigarren gauza, garizumaren inguruan hitz egiten dugunean, bihotz berritzearen aldatzearen inguruan hitz egiten dugu. Begira, ezin gara aldatu, ezin da pertsona bat aldatu, ezinezko aldaketarik eta bihotz berritzerik, maite mintzearen bidetik ez bada. Osabaren kasua ez dakit kontatu izuen noizbait. Osaba oso txarra zen ikasketetan, eta batez ere oso txarra zen hizkuntza ikasketetan. Bueno, naiz eta hizkuntzak ikasi behin eta berriro eta urteak eskolan eta bar, ezinezko ikastea hizkuntz berririk, ezinezko. Bigarren lekziotik ezin pasatu horrera. Begira, ezagutu zuen Alemaniako orain den bere emaztea. Eta ezagutu bezain pronto eta hilabete batzuetan alemaneraz hitz egiten zuen. Ikaragarri ondo. Eguneroko gure esperientzian oinarrituta, maite minduta gaudenean, aldaketa, bihotz berritzea, automatikoki gertatzen da. Aizue, ez ote da garaia zerbait baldin badugu aldatzeko gure buruan, eta jainkoaren aurrean aitortuta horrela, ez ote da garaia eusteko jainkoa duen maite mintze indar horri, eta maite mintzearen bidetik ustea bera izan dadila gure barrua eta gure bizitza hankasgora jartzen duena, hankasgora jarri nahi baldin badu. Ez ote da hau garizumak deskubritu egiten diguna zuzen espirituaren bidezko jainkoak gugan egin nahi duen aldaketa ikaragarri hori? Bai horixe. Jesusengan antza zerbait gertatu zen aldaketa, bere bizitzako aldaketa gertatu zenean. 30 urte eman zituen, inolako zaratarik eta inolako ezagutzerik eman gabe jendeari eta gizon emakumen artean. Baina bapatean zerbait gertatu zen bere bizitzak eta esnatzeko garaia ulertu zuen. Senideok, gaurko irakurgaian entzun dugu, esnatzeko garaia iritsi da. Eta Jesusen garaian izan zen, bere laguna izan zen, Joan Bateatzailea gartzelatu eta geroxeago lepoa moztu ziotenean. Sistema batek lepoa moztu zion bere laguna eta justiziaren aldeko jokatzen zuen, gertu zuen pertsona hori. Jesus esnatu egin zen, iratzari egin zen zeharo hori ikusi eta bizi izan zuenei. Eta orduantxe hasi zen, orain guk ospatzen dugun eta aldatu gure bizitza eta gure historia aldatu egin zuen historia hori. Begira, 1000 aukera ditugu, Jaun Andreok, 1000 aukera ditugu gaur egun geuk ere, gure realitatera begira, gu geu ere esnatzeko. Eta ingurura begira, baino ez dugu egin behar, horko pandemia egoera larri honetan hain zuzen ere. Goazen garizuma honetan Jesusekin bat basamortura.
Eta basamortuan, Oseas profetak esaten duen moduan, goazen entzutera, bihotzera hitz egin nahi digun jainkoa. Esaten du, Oseasen profetaren bidez jainkoak, eramango zaitut basamortura, eta entzungo duzu, jainkoaren ahotsa bihotzean. Eta esango dizu, zurekin maite minduta nago. Goazen entzutera. Goazen gure barruko deabroei aurre egitera, zoratuta dagoen jainkoaren goimaitasunaren espirituak armaturik. Goazen sentitzera, basapiztiaz inguratuta egonda ere, ala dino gaurko testuak, basapiztiaz inguratuta egonda ere, maitasun infinitu honen aingeruek zerbitzatuak gaudela, memento orotan, une orotan, historiaren sentimetro bakoitzean. Goazen behingoz, altxatxera, gure bizitza, gris eta legetitik. Goimaite mintzaren bidea hartzeko Jesusekin bat, berak esana aldarrika dezagun, betea da garaia. Jainkoaren goimaitasun zoratua inoiz baino urreratuagori gaukat. Bihotz berri nadila, eta sinez dezadala berri ikaragarri honau. Goazen otoitzaren bidez, goimaite mintzera jainkoarekin. Goazen barauaren bidez, gure burua goimaitatzera, jainkoak infinituki goimaitatzen gaituen bezala. Goazen limosnaren bidez, goimaite mintzea bizitzera izaki ororekin. Goazen garizuma, sakon, erroz, tajuz bizitzera denok batera. Ala bedi.